Heriotza honen atzera ulertu zina baina egiazkoa izan zen Jesusen heriotzaren eta piztueraren ospaketa honetan parte hartzera gonbidatu nahi zaituzten. Eukaristiari hasiera emango diogu abestuz.
zirentzan heriotzara kondenatzeko, baina ez zuten aurkitzen. Asko ziren haren aurka gezurrezko testigantza egiten zutenak, baina lekukotasuna ez etortzen da. Batzuek jaiki eta gezurrezko testigantza egin zuten Jesusen kontra. Guk entzun diogu esaten, nik desegin dut giza estu zegirako santutegion, eta hiru eginean beste bat egin dut giza eskuz egin gabea. Baina honetan ere, ez dut zen haien testigantza. Orduan abez nagusiak batzarraren artean zutik galerizion Jesusi. Ez apuzue zer erantzun behar. Zati da zure kontoreko salaketa hori. Baina Jesusek isildi zegoen eta ez zuen ezer erantzuten. Apaiz nagusiak barriro galdetu zion. Zu zara Mesias, jainko benetakoaren semea. Jesusek erantzun, bai, ni naiz. Eta gizonaren semea jainko alduztetunaren eskuinean isekia eta zeruko oreialdean etortzen ikusiko duzuen. Apaiz nagusiak ere soinekoak horratu zituen esanez. Badu lekuko beharrik, zer entzun duzue biraua, zer begintzazuek. Denek heriotzan ez izuela erabaki zuten. Batzuk istoa botatzen asakzitzezkian eta horreia estadeiz, ukapenera erabili zuten esanez. Asnazak, profeta, guardiek ere, marseietuta zara egiten. Jaunak esara,
Batez ere, esan genezake, gure maite ditugun pertsona batzea, hori esan genezake, danoi bine ematen ditu tristura sentia bazen hori normala da. Bestetik ere ezinbestekoa dugu, haien oroitzapena mantentzea. Eta sinisturok, bi gauza ditugu garrantzi handia daukatenak. Lehenengoa, haien aldeko, eta baita ere zuen aldeko, familien aldeko otoitza. Gure existentzia ez da kasualitateen huts bat. Mundua, bizia, mendiak, dira guztiak ez dira besterik gabe kasualitatez sortu. Jaungoiko batek eginak dira. Eta Jesusen batez ere itxaropen hori sentiarazi nahi dugu, argitasun hori eman nahi dugu gure bizitza osoan. Aurrera segitzeko indarra izan dezagun. Itxaropena pare-parean senti dezagun. Jainkoak egin gaitu, jainkoak maite gaitu, jainkoak errotitsua da, eta mundu honetako ibilbidea denok bukatuko zaigu, ez dakit goiz izango da, nola izango da, baina ez gara desegiten, ez gara desagertzen, baizik eta jaungoiko ondoren eskuetara itzultzen gara. Hoxera gaurkoan, xaketan guk eskatzen duguna bihotzu bihotzetik. Jaungoiko horrek bezala bere goiko zerua da. Jakinik ere, eta honekin jokatuko dut, gure hildakoekiko harremana ez dela egiotzarekin batera bukatzen. Ez da guk nahi eguna, baina ez da bukatzen. Gure hildakoak, jaungoikoaren daude gure hildakoak, guk gogoan izan dezakegu, haien aldera egun dezakegu, eta haiek ere gure alde egin dezakete. Hoxe eskatzen dugu gaurkoan gure zeruko hartzailunari. Xabien, gure segidea goiko zeruan bezala. Han izan bezala atxedenan. Buka daitezela sufrimendu guztiak, zoriontasun erabatekoa senti bezala, eta handik gure alde egin bezala.
Zizkizut, Jesus Kristo jaunaren bitartez,
Era berean Nafarroakoak izaturik, eta ez den eskerrak egonez, bere ikasleek eman zien esanez. Artzazu eta edan guztiok hau bere obraren kanizatata, itun berrein eta betikoaren egola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztune hau nire horrekari. Jainkoren amamak eta
begira zure elizaren sinistari eta ez gure pekatuei eta zure gogoan bezala eman duzu elizaren bakea, eman batasuna, errege bizit izera, gizaldi eta gizaldietan. Jauraren bakea betiz zuekin.
ezagun otoiz. Gugatik eta egitaz izurtzen zuen segiaren sakramentu baturik, apalki eskatzen dugu jauna, Xabier Desiniera de Kristoren Pasko misterioan jakiturik, iritsi ezaba izuera egunean zorin, ea Jesu Kristoko jauna ez. Xabier zenaren animaren aldeko bezari du, Japoko mailotioetan hartuko dira. Aldez aurretik, mila esker denen. Eta nik orain, jaionek idatzitako hitz batzuk irakurriko ditut, niretzako voy a leer unas palabras escritas por Jaionek. Familiak bi ideiak nabarmen duten dituzte gaur hemen ikutzeratzen modurean. Batetik, Xabierrek gaixotasuna bizitzeko izan duen modua edo era. Bere bizitzako arlo guztietan bezala, honetan ere erakutsi du adorea, indarra, ausardia eta esperantza, bihurtuz benetako esfortzuaren eredu garbia. Eta bestetik, familiak eskerrak emanen dizkizute, lagunei, langileei, bizilagunei, beraietaz kezkatu eta arduratu zeraten guztioi, baita eskolako lagun, guraso eta irakasleei, eskaini diozuen babes eta laguntzagatik. Además, la familia quiere agradecer a todos los habitantes de la aldea de Oza el apoyo que tienen recibido, al equipo de oncología del Hospital de Navarra y a los profesionales del Hospital San Juan de Dios por acompañarles en esta dura batalla hacia la paz eterna. Mila esker guztioi, bihotz, bihotzez. Eta